Gaztetesta! Puf, zeinik esan du, puf? Oierrek dio, puf, zergatik, aurreko gaztetesta badakigulako nola bukatu zen. Eta hasi nola egin genuen. Hemen mekanismoa hemen inventoa oso erresa da. Nik tita galderak ingo dizkizuet zuei, eta zuek aldela behintzat zuzen erantzun. Ze zuzen erantzuten ez duena dutxara doa zuzenean. Denak ados gaude? Bai. Zenolako tensioa. Tirapu, gaztetestari jarri jozu bere soinu banda. Zuen izena esan dakoan, altxa eta erantzun. Eta hasteko Aitor, gora. Berriz ni? Bai. Berrizu, zein da Estatu Batuetako hiriburua? Beste guztiak isilik. Ez du balio laguntzea. Ez du balio laguntzea. Washington, eseri. Leire, Naparra, ez du balio laguntzea. Ze egunetan ospatzen da Donostiako eguna, San Sebastian eguna. Urtarrilaren 19-20... Alegia, egun bat? Hogeian. Hogeian, bale, eseri. Argoitz. Zein nintzen juergan? Arritzekoa, zuparrandan. Nola izena du Kentzazpi taldeko abeslariak, kantantie. Ez dakizu. Izen bat esan? Ni bai. Eixo. Izen bat esan? Julen. Julen, eseri, eskerrik asko. Ez. Ez da, Julen. Bueno, berriz ere altxako. Bueno. Naomi? Nork markotu zuen Gernika margolana? Picassok. Fenomeno. Horrek balio du. Alain, ze oiukatzen du, edo zuen igual, bueno, oraindik ere botatzen dute, Son Gokuk bere indar bola botatzerakoan. Kame. Balio du! Puntu bazuretzat. Janire, ze kolore ditu Eibar futbol taldeko kamisetak? Urdina eta zuria. Esarrik asko. Oier, jarraitu abestia mesedez. Oso ondo egiten duzulako. Mugitu besoak, olatuak bezala. Segi. Suave, suave. Balio du, eskerrik asko, Oier. Urrengoa, enara. Ze lurraldetan alegia, ze probintzitan dago ondarru. Bizkaia. Seguro? Bai. Eskerrik asko, aixeri. Txurru. Nongoa da Abel Barriola pilotaria? Ze herritakoa? Eta ez da mailabikoa. Nafarra, baina... Aitorre baki seguro, ez da? Abel Barriola. Eta ez esan ze... 3, 2, 1 herria da? Eskerrik asko. Irantzu, nork irabazi zuen azkeneko bertsolari txapelketa nagusia. Bueno, ez dakit. Ez dakigu. Bueno, listo. Bueno, eskerrik asko. Eta bukatzeko Iker, zein da Kortaren, ya me entiendes, no? Kortaren izena. Jose Luis, Korta. Bukatzeko Olatz, abestiaren arabera, ze koloretakoa da Pintxo txakurra? Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, Bere izena du? Txuri beltza data. Txuri beltza, bale, fenomeno. Gaizki erantzun duzuenak, Argoitz, Janire, Txurru. Irantzu, zuk, bueno, bai, erantzun ere zuzu egin, baina, bueno. Ez, bai. 4 lagun dauzkagu zutik. Txurru, Irantzu, Janire, Argoitz. Eta honen mesedez, etor dadila zerutik, jetxi dadila gure dutxa mesedez. Momentu honetan, Alain Pozik. Zeinten zure galdera? Zure galdera? Son Gokuren. Son Goku, kame, noski. Bueno. Eta gorriarez, granatea. Dutxa hemen daukagu. Hemen 2 lagun dauzkagu, hemen beste 2. Claro, nondik hasi, ezta? Berdinketa daukagu. Ze talderekin hasiko gara, Nakor eta Amaia? Talde... Talde horrekin, bale. Eta Irantzu eta Txurruren artean nor hasiko da, erabaki dezala, jatorrenak, Irantzu, zu edo bera. Ben, ondo! Kendu zapata politxoiek.
baina irantzu, badator Venga, irantzu. dutxara. Ez, Xap, direktamente. txapela ere jantzita, oso guapa zaude, txapela horrekin. Edo kendu igual hobeto, guzti egingo dugu estela? Venga, ba, kendu. Bai. Ai, horren gantzatuta daukazu. Paseitxo que dugu, Venga, listo. Sartu dutxa barruan. Irantxu, gorrizez. Gorrizez. Urdina, urdina. Txuria, txuria. Tío, es que... Buah, Urdina. Hiru dauzkazu Moria. aukeratu bat. Txuria. Urdina. Txuria. Txuria. Gorrietan izango unean. Begiratu kamarari. Eta tira fuerte, begiratu kamarari, eta tira fuerte txuritik mesedez. Venga, Iran! Bueno. Irantzu bainutik libratu da. Eta eskerrak. Buah, Eta eskerrak. eskerrak. Bai, ze... Bestela guzti egingo ginen, seguru. Janire eta Argoitz, orain zuek. Eta zuetako nor... Venga, ni. Venga, ba. Beste jator bat dutxara datorrena. Kasu honetan txuritik ezin da tira. Alegia, bi aukera dauzkazu, gorria eta urdina. Ai. Nola ikusten duzu panoramea? Txarto. Txarto. Ni gainera daukan sorteagaz. Alain, badaukazu gomendi horik, Janireri emateko? Alainek ezagutzen du dutxa. Morria. Zu badaukazu mikroa motel. Eizu. Gorria ez. Bai, baina gauza bat, pasan egunean gorria, da gero pentsau bi dugu gorria ez dela izango, eta gorria berriz ere... Gorria ez. Morria. Venga, gorria! Gorria. Guazen, begiratu zure lagun guztiei, eta... Txurru! Txakletekin etorri da, superongi. Adi Euskal Herria, ze egingo dugun txurruren hile eder honekin. Sartu barrura, mesedez. Daukazun bentaja da, ez daukazula erabakirik hartu berrik. Zuzenean busti eta jazta. Zurisa? Urdina da. Begiratu, mailabiko lagunei esan, epa, Gabon. Gabon. Begiratu eta tira fuerte. Bat, bita, hiru! Bueno, nik uste nizo, nahikoa guzti zarela. Atera hortik mesedez. Zatoz nire ondora. Jo, hazen olako mangerazoa daukagun prestatuta, Ha preparatuta zaba, no, jodas. Suerte kontua izan da nik uste, eta txarrena zuri tokatu. Bai, baina bueno. Alainek esaten zuen, benetan hotza zegoela. Hotza, baina sobelako ura hotza bat zegoen, Aguanta balda. Aldatuko zara, igual hobeto, ezta? Bizkago, ezta? Venga, txurruri txalo bero bat. Edo beste gauza bat egingo dugu. Ze momentu interesante bat dator, eta igual ez duzu galdu nahiko. Ez. Geratuko zara... Bai. Vale. Gelitu hor igual, esterrean, ez bustiko gina hartu mikroa bi atzaparrekin, Toalla bat emango dizu.